alkohola da gaur egun drogarik zabalduena. 15 eta 29 urte bitarteko gazten artetik 162 edan egiten du asteburuetan. Eta kasik 140 ohiko erretzaileak dira. Ez eta gutako asko pentsatu, gaurko gazteek ez dutela erretzen. Ni adibidez, bai, edango dozu ez, baina daten dozu, denbora pasatzeko zoa, zorbenga edan hartxiko kristona. Hombre, badago jendea doala atxurra harrapatzera eta hori, baina ez da izaten nabariena. Ezkeroz edo juten zara aporkalimotxos eta ez dakit pitilingorri edo bestela garagardoa edo ez dakit pikak. Adierazten dozu txupito bat edo patxaran eta tekilak be batzutan, baina ez hainbesterako. Diruaren arabera da. Eta guztuak, eske batzuk ateratzen dira, eta 4 kalimotxo hartzera eta beste batzuk kubatetan gastatzen dute diru guztia. Bestela errezena, de litros, eta ni gusten dodana kalean, da jendea dagoela botata eta kon litronas bade. Dirua geratuz gero edo, txupitoak hartu edo, aldena egin. Ez badaukazu paga oso handia edo lan, ezin zaitezkatera zapatu baten eta 12 ordu bota kalean eta taberna bakoitzan zerbait hartu. Litroak hartzen joan behar zara supermerkatura goiz bestela ez duzu hartzen ezer. Zapatuetan eta asteburuetan bai erretzen da gehiago igual, baina ez dakit, edaten zauzelako eta lagunekin eta horean. Adinean, gehienak dira erretzen dutena. Baina ez gure adinekoak adibidez, hasi ginenean, mundu guztia erretzen zuen, baina gero orain ja, aztenak konturatzen zen dauden egiten eta arduan. Nagusien gauzak ez erretzen duzu asko, batek daukalako pakete bat, zuk daukazu beste bat, eta beste batik daukuzteak. Eta zuk ateratzen duzu eta eskaintzen duzu, ezta? Eta hartzen dutu. Eta azkenean esaten duzu, jode, que me cago sin tabaco. Badago erretzen ez duen pertsonak, baina... Eta batzuk, diruditxorra da, baina batzuk bakarrik erretzen da zapatuetan. Eta erretzen duten gehienak dira neskak, nire uste. Nire inguruan gutxienez, neskak erreko dute, baina tabakoa, baina mutilek tabakoaz gain, beste gauza batzuk. Legez kanpoko drogak, hatxiza, diseinuko drogak eta kokaina gero eta gehiago hartzen dira. Esaterako, 130 hatxiza konsumitzen du. Diseinuko drogak 7 eta kokaina 5. Aquí no. Que no se lea. Badago jendia igual klasera etorri baino lehen erretzen duena, eta batzuk erretzen da zapatu baten eta izan da igual eskaini diote eta hartu du, baina ez dakit. Gaztera iago erretzen dutela, eta gero eta gazteago. 12 urteekin azten da, ja. Nik adibidez daukan diruarekin ezin dezake erregunero porro bat, ez dauka. Galego bat, 1000 peseta sortxi porren inguru dira, eta gero den motak, ja. Txauen eta... Malako da hori sortxi porro. Eta gero, txauen dira lau, edorla. Edo zin tabernara eta dago jende guztia hor, ikusten duzu ja gauza normala izango da litz. Tabernetan gutxi ikusten da. Igual behar bada komunetan eta horrela praktikatzen delako hori. Baina, eskaintza bai ikusten da, igual kaletik zoazenean jende asko eskaintzen du. Ez da horren bezalako. Droga garestia dira, oso garestia. Gramo bat hori anfeta, direra bitan lego inguru horrela, eta esartzen dituzula sortxi raia. Eta pastilla, ezken mota asko daude. Daude Mitsubishi, Jinjan... Gure adineko pertsonen artean ez dela konsumitzen hainbeste horietako gauza horrek
kokaina eta horrek. Bueno, agian bai kontsumituko da, baina igual izkutuago edo gitxiago, igual ez da inabarmena. Zorionez, badirudi heroinak bereak egin duela gazteen artean, baina, adi, oraindik ez baitugu droga honen azkena ikusi. Zeuk erabaki, baina